hori da, alkatearen irrifarre hori. Txispazo! Txispazo! Diru eske ez, boto eske. Utziko zeniake diru pixka bat. Dirua? Zertareko. Marbellara ez da. Urtero bezala. Oporrak etxean pasako iku. Etxian! Ez daukagu jarraririk. Josepi, bakar gatu ajun! Orain zer. Ez gemendi muituko. Entzun ondo, Iñaki. Un hombre sin dinero es un cadáver andante. Zeiten dugu hemen. Ez dugu astu behar. Oporretan gaude. Eta etxe beste tarrok. Zentabila! Inor baino beto pasa, deskansatu eta disfrutatu behar dugu. Ezagite urdena nola bukatuko dan. Baina nire bizitzako bakasurik onenak izan dira.